Kantu sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Kantu zigortzen ditut nik penak iesi. Kantuz izan dut daño zerbait irabazi. Kantuz gostura ditut guziak iesi. Kantuz ez dut aberaz hiltzea merezi. Kaixo jartzen errateko entzun leguztioi. Datozen minutetan ondo pasa nahi baduzue, ez itzali irratia. Artaro ikaskolako LHBZ gelako lagunak, zuek alaitzeko guguz gatoz, ez da alain? Alaxe da Peru, baina gu bihoz gain beste adiskide ugari ere, hemen dira 22 lagunen arteko saioa baita entzuten ari zaretena. Eta gure emanaldiari hasiera emateko musika entzungo dugu. Horretarako Egoik musika albistea kontatuko dizkigu. Aurrera Egoi. Euskal Herrian oso famatua den talde baten inguruan hitz egingo dugu. Gaurkoan berritxarrak taldeaz ari gara. Lekunberrin sortutako taldea da, 1984 urte inguruan euskaraz abesten dute eta 9 disko kaleratu dituzte. Gaurkoan entzungo dugun abestia Infrasoinuak izeneko diskoan grabatu zuten. Abestiaren izena katedral bat da. Aurrera bada berritxarra katedral bat. Behatzak bihurritu, ean horbait ekaztua duen, akorde minoren bat. Tamin eman arte, zure falta izan, ez da musa oberik. Bai, ederra benetan, baina badakizu zer den niri ikaragarri gustatzen zaidana? Zer? Txisteak! Ba, horrengo tartea gustatuko zaizu. Gelan txiste kontalari bikainak ditugu, eta gaur gure artean ditugu guztiak alaitzeko asmoz. Aurrera Martin eta Janet. Egun batean, gazte bat bere bikotearen etxera joan zen, lehen aldiz, bazkaltzera. Bazkaltzen ari zirela gazteari kak egiteko gogoa etorri zitzaion, baina ezin zuen komunera joan, orduan puzker bat atera zitzaion. Eta itake esan zuen, Tomi! Gazteak pentsatu zuen, buf, txakurrak salbatu egin hau. Geroxiago berriro beste puzker bat atera zitzaion. Eta itak berriz, Tomi! Gazteak pentsatu zuen, buf, txakurrak berriro salbatu nau. Geroxiago berriro beste puzker bat atera zitzaion. Eta orduan esan zuen aitak, Tomi, atera maiazpitik, zerionek akabatu egingo zaitu eta. Egun batean aur bat bere amonarekin paseatzen zebilela kalean, orduan aurrak lurren txampon bat ikusi zuen, eta hartu egin zuen, eta esan zuen. Amuna, begira txampon bat aurkitu dut. Lurretik ez da ezer hartu behar, ume. Geroxiago, amona lurrera erori zen, eta esan zuen. Ume lagundu mesez saltzatzen, eta umeak erantzun dio. Ez amona, lurretik ez da ezer hartu behar.
kantuz egin behar dut ontsala zilzia, kantuz emaiten badaut jeiko atrazia, kantuz irekinko daut xapere katia, kantuz egin dezadan zeruan. Gustatu altzaizu, zkizu txisteak alain? Bai, izugarri. Eta orain, asmakizunen txanda izango dugu. Bi asmakizun prestatu dizkigute Ekain eta Araik. Zer iruditzen? Bikain aurrera ba Ekain eta Arai. Rumata euritxu hasi da Johnson baren etxean. Aste buru guzietan egiten dutena egiten ari dira. Paul katuarekin jolasten dabil. Johnson jauna asteko albisteak irakurtzen ari da ortena gailuan. Mari logelan dago musikian ziten. Johnson Andrea liburu bat irakurtzen ari da. Edgar Lorezana lurategia ureztatzen ari da. Bapatean oilu bat entzun da Johnson jaunaren bulegoan. Ara eldutirenean hilda topatu dute lurrean. Norda hiltzaia, Lorezaina egun euritxoa izanik lorategia ez delako ureztatu beharri. Ditut nik penakiesi. Kantuz izan dut daño zerbait irabazi. Kantuz gostura ditut guziak ire. Biate daude. Batean, hogei urtez gangabe dauden lehoiak daude. Bestatean, aulki hiltzaile bat dago. Zeinate irekiko zenuke? Lehoiena, hogei urtez gangabe dauden lehoiak ileke egongo direlako. Kantuz biltzen nintuen aldeko laguna. Kantuz eman dauztate obra gabe fama. Kantuz hartuko nabia zeruko jaumona. Aizu, Peru, ipuna gustatzen altzaizkizu? Bai, ikaragarri. Zerkate galdetzen ditazu hori? Ba, ipuinen txanda dugulako orain. Gure gelakoak artista gara eta ipuinak sortzen ere ibili gara. Ea gustako duzuen Joanesek kontatzen diguen ipuina. Primeran, aurrera ba Joanes. Malapata pirata. Bazen behin Karibeko ondartza batean pirata bat malapata izena zuena. Malapata txikia, marmartia eta baldar xamarra zen. Beti zorabiatu egiten zen. Barkuan bidaiatzea asko gustatzen zitzaion. Egun batean mapa bat aurkitu zuen. Barkua hartu eta altxorraren bila joan zen. Itxasoan zebilela beste itxasontzi bat ikusi zuen. Piraten itxasontzia zen. Piratek kataloxarekin mapa ikusi zuten eta beraiek ere altxorra nahi zutenez malapataren itxasontzia erasotu zuten. Malapata bere barkua defenditzeko oiotegian zituen oioak botatzen hasi zen kainoiarekin. Oioak piraten itxasontzira iritsi zirenean pirata gaiztoak erasotu zituztenez mokoka hasi ziren oioak eta pirata guztiak uretara erori ziren. Azkenean urduritasunarengatik malapata zorabiatu egin zen eta barkua noraezean bi
ibili zen itsasoan. Malapata esnatu zenean barkua altxorraren uartean zegoela konturatu zen. Altxorra aurkitu zuenean eta Malapata ezen gehiago marmartia izan. Gustatu altzaizu ipuina, Peru? Bai, izugarri. Eta orain ipuina entzun ondoren martxoso etorri garenez, berrirore musika entzungo dugu eta zer iruditzen? Bikain, zeina beste entzungo dugu orain? Bada, Jare kontatuko dugu hori aurrera, Jare. Orain entzungo dugun abestia ere aurrekoaren moduan. Ederra da, eskakeitan taldea abesti bat entzungo dugu. Jarraian, 2008an Donostian sortu zen eskakeitan taldea eta 2004an grabatu zuten. Abesti eder hau jasota duen diskoa orekariak da abestiaren izena. Guri bezain beste gustatuko zaizuela espero dugu. Aurrera ba eskakeitan taldea orekariak. Soak erantzunak balitu bezala, isilunek urratu dizute azala, aizeak edo nora eraman ditzala, galdera guztiek sortutako itzala. Agia zarantzek mantentzen dute oreka, uraren dantzek indartzen diraute erreka, naiz eta bidean harrien kontra jotarteka, aizea sorgintek esoik azperenka. Gau berberean iuntargiarekin dantza, sartuta zalean bizirik zaudela dioten zauritara. Orain entzuleak informatzeko tartea. Albiste freskoak eta merke-merkeak. Az da de jartzaro ikastolako albiztegi berezia. Jul, Bogdan, Ekaitz eta Imarren eskutik. Eriko albisteak. Maiatzaren 23an Gorka Urbizu musikari Nafarrak Zolazaldi musikatua eskainiko du oiarzunen zaio bikoiza eskainiko du. Bost eta erdietan eta zazpi eta erdietan oreiterako zarerak bi maiazaren zek bi jarri ziren salgai emanaldia esango den tokian bertan Arizmendienean animatu eta ez galdu Gorka Urbizu ikusteko eta entzuteko aukera parekabe hau. Jul kampaina aurtzaro ikastolan. Euskal Herriko ikastoletan aurren irakurketa zaletasuna bultzatzeko ikastoletan antolatzen diren jarduera bilduma da jul kampaina.
apirilaren 19an hasi eta apirilaren 30an arte izan da aurtengoa. Gure gelan honakoa egin dugu etxetik Maite ditugun liburuak ekarri genituen gelara. Ondoren, irakurketa saioetan gure lagunen ipuin kutxuna irakurtzeko aukera izan dugu. Eskutuneko ikasleek ere etorri zaizkigu ipuina kontatzera gure geletara. Gantitut gau eta eguna. Munduko albisteak, koronavirusa. Herrialdetako mapa agerian gartzen du virusa. Ez dela berdin eragiten ari leku guztietan. Leku batzuetan oso indartxo ari da zabartzen virusa. Indian esate baterako, beste leku batzuetan berriz kutsatzeak basuak dira. Zonbaiten berria. Segirekin erran ez egia. Kirol albisteak, Erreala indartu da bilazken aldian erregeko paira bazizun duela aste batzuk eta orain dela gutxi Eibarri ere irabazi egin zion. Horrela jarraitzen badu liga aurreko postuetan bukatzeko aukera izan dezake. Duian sortzia, kantuz egin behar dut, ontsala zilzia, kantuz emaiten badaut, jaiko agrazia, kantuz irekinko daut, xaterekatia. Eskerrik asko lagunak. Albesteen ondore, berriro ere ipuinari egingo dugu tartea. Zen ipuin asmatu ote dute oraingoan gure lagunek? Berehala kontatuko dugu deuanek. Aurrera! Rokoren abentura. Bazein behin, lehen gizakien garaian Rokoi izeneko ume bat. Oso indartsua zen. Kobazulo batean bizi zen. Bere tribuko lagunekin. Janaririk gabe gelditu ziren. Eta Roko eta lagunak eizatzera joan ziren. Urrutiratu egin zirenez, galdu egin zireneren, baina lortu zuten bi basurde eizatzea. Iluntzen ari zela beste lehen gizaki batzuk ikusi zituzten. Sua zeukaten basurde baten trukez, sua eman zioten Roko eta lagunei. Suarekin oinatzak ikusi zituzten, oinatzak jarraituz etxera iritsi ziren. Epoinaren ondoren elkarrizketa egingo diogu tartea. Gure gelan kazetari bikainak ditugu, baina gonbidatua ere ez da gutxiagorako. Horrelaxe da Alain. Oiartzuarra eta futbolaria da gaur elkarrizketatuko dugun pertsonaia. Gainera, gure gelako ikasle baten aita da. Gaizka zei zer lekuona! Elkarrizketa egiten izango ditugu gaizka beraren semea eta Iruri eta Erai. Aurrera kuadrilla! Noiz eta nola hasi zinen futbolean jolasten? Bueno, ba, nik uste, zuek bezala, ez? Nik uste, azkenean, ikusten dugun kirol badela, eta erresa da jolasteko. Baloi batek nahikoa da, jolasten hasteko, eta bi hiru persona ogeio, debai nahikoa dira. Orduan, pues, hemen hasi nintzen, ikastolan, zue dena bezala, eta geho, pues, poliki-poliki, ba, jolasten, eta mejoratzen. Osea, que, men ikastolatik, jolas garaian, bazkalduta gero, bukatuta gero, egunero. Jolasten futbolean. Zein izan zen zure lehen ekipua? Pues nire lehenengo ekipua Urtzaro izan duzen. Jolasten genuen hemen, hor anfiteatroa dagoen lekuan, zeuden bi porteri, tuboko bi porteri urdin,
Eta han jolasten genitun orduak eta orduak eta orduak. Hor, kanpaina lurra zeon oain bezala, eh? Erroitzen zinen bakoitzian, venga, belauna larrutu, eskua larrutu, odola, ala, jarraitu emertzan. Etze hon, besteik? Handik nora joan zinen? Bueno, pues haurtzaron jolastu nun, geho haurtzarokin ebai jolastu nun kontxako ondartzan, leheno jolastezan garaiaitan, ara jumertzen nun goizian goiz, segun nola zeon marea, pues, jolasten zen uno, etzen un jolastu, eta, bueno, kampua montatzen genu, marrak egin, ba, hori ja beste histori bat zen. Eta geho junitzen Oiartzunea, Oiartzun kirolek artea, hemen Oiartzunen bertan, eta klasia bukatzen genunean, ba, entrenamentua genunean, ara, oinez. Ikastolatik atea, da, venga, motxila hartu eta oinez, tipitapa, tipitapa. Entrenatu, eta ama han baldin batze bilen, o libre baldin batze hon, etortzen zan bila. Eta bestela berriz buelta oinez, etxeaino, osea, que doble entrenamiento. Juteko, entrenatu, eta gehu bueltatzeko ere bai. Nola iritsi zinen profesional izatera? Bueno, pues azkenean entrenatu eta jolastu eta bar, pues temporada oso ona ingenun, Antiguokon, eta bueno, ojeatzaile batik ba, ikusi zian, da esan zian, pues, aukera naukala profesional bezala hasteko futbolian, ez da, bueno, momentu hortan, egia esan, ba, gogua naukan jolasteko eta interesgarri irutu zitzaidan da Bartzelonan, bueno, Bartzelonan, Espainolen firmatu nun, irurtetako eta horrela hasi zan nire abentura. Zein izan ziren zure entrenatzaileak? Bueno, pues hemen izan du nun hasierako bat Koldo Zubizarreta, ez dakit bat zeuk izautzen duzuten, uste dut dela Maitane Zubizarretan anaia, dentista bak izatea izan den, pues bere anai zaharrena. Pues hoi izan zen ere entrenadorea. Gio izan duzan, beste ba izan duzan Ibon, autobus, iparbuseko txofer bezala ibiltzen dan bat, eta bueno, hortik aurrea gio ja, pues, Antiguko Oskar Landa, lehenengo maian izan duen Jose Luis Oltra, Antonio Tapia, Marcos Alonso, bueno, asko, egia esan Jose Maria Morortu aletiken ibiltzen zen bat, bueno, entrenadore bastante egia esan. Zergatik erretiratu zinen? Nien hitzak erretiratuko egia esan, eh? Futbolak erretiratu zian nahi. Ni jarraitzeko guanaka, baina ja profesionalki ezin nun jolastu. Ja enaukan kontratu ikan, da lesioak ebai bastante izan du ditut. Eta bueno, aukera hoi, futbol profesionalki bezala, ja erretiratu nahi, baina bueno, oraindikan hemen jolasten dut, Oiartzunen saiatzen nahi zentrenatzea juten, eta bueno, partidu pare bat ebai jolastu ditut aurten, eta aber hurrengo urtean ze gertatzen den. Orain jolasten alduzu futbolean? Ba bai, oain bai, oain gaizkakin, pepekin, zuekin, nahi zutenian patxanga bat jolastuko dugu. Eta geho, pues, Oiartzunen, pues, denboa dakatenian eta fizikoki ondo aurkitzen adizienian, ba, jute naiz eta jolaste ditu partidu batzuk, bai. Zer masari irabazi dituzu? Bueno, asko ere ez, azkenean ekipoko kirola da, eta sari individualak zaila dia lortzen. Honenetarikoa izan behar duzu, eta bueno, bino, gaztetan Oiartzunen iten genitun temporada demoraldi bukaeran bi sari ez, eta orduan ekipoko jokalariak aukeratzen duen ekipoko jokalari bat, eta geho entrenadoreak eta delegatuak eta gurasuak beste bat aukeratzen duten. Eta hor, pues, pare bat aldiz irabazi dituen sariak, eta geho Antiguoko nintzenean eman ziaten Antiguoko guztiko, ekipo guztitako hirugarren goleatzaile onena eman ziaten saria. Eta bueno, handakatetxian brontzezko bota bat, eta handago gordeta. Zeinak egin zizun ilusa hondiena? Bueno, azkenian ekipua batean jolasten duzunean, ba, zure lagunkideak
o zure ekipoko laguna, pues, sari bat ematea oso pozgarria da, ez? Oso garrantzitsua, eta nik uste hoi izaten dela ilusio handien egiten duena. Zure lagunak, behaiek, ematen zuten sari bat delako. Eskerrik asko, Gaizka. Plazer bat izan da zurekin denboratxo partekatza. Ongi izan eta zorte honen mendik aurrera ere. Eman izan du zonbaiten berriak. Kantu zatsegirekin erran ez egin. Elkarrizketaren ondoren heldu da eguraldiari berri emateko momentua. Eman diezan gunpaso beraz gure eguraldi adituei. Eguzkirek izango aldugu urrengo egunetan lebetan aroa? Ba bai, ala dirudi Peru. Maiatzean jada udaberrian sarturik eguraldi onak hasi dira. Pixkanaka temperaturak igo eta giroa goxatzen hasi da. Hala ere tarteka euriak ere bizita egiten digu. Garai honetan normala den bezala. Gaurkoan oihartzunen bietatik izango dugu. Eguzkia eta euria elkartuko dira eta arratsaldean hortzadarra ikusi ahal izango dugu. 20 gradu ingurura iritsiko dira termometroak. Bihar ere eguraldi eguzkitsua espero da, baina gauean ordu batak aldera tximista eta trumoia espero dira. Ekaitza beraz, hala ere, badirudi hemendik aurrera udaberriko giroarekin jarraituko dugula. Ezin kexa gaitezke. Kantuz egin dezadan zeruan sartzila. Kantuz egon dezate hiltzen aizeria. Eguraldi honak hasi dira eta lasterrutako oporrak izango ditugu. Oporretan ez daki zer egin. Lasai, Alain. Oiarretei bai bi gomendiorekin datoz. Eta ea zer kontatzen diguten. Nik aukeratu dudan liburuaren izenburua afaltzera etorri zen arkumetxoa da. Egia Steve Smilman da. Eta ilustratzailea Joel Tremi. Itzulpena berriz Jone Ualdek egin du. Edukiaren laburpena honako hau da. Gose zamorratzen zegoen otxozar baten ustekabean arkumetxo baten bisita jaso du eta arekin erregosi goxo bat prestatzeko irrikazago. Arkumeak ordea ez du otxoaren afaria izan nahi. Haren laguna baizik, interesgarria ez da, banimatu irakurtzera. Nik berriz Harry Potter gomendatu nahi dizuet, Jack Rowling idazle britaniarrak idatzi. 7 eleberri dira guztira. Harry Potter mutikoaren eta haren adiskide Ron Weasley eta Hermione Grangeren 7 urteko historioa azaltzen du. Hogwarts magia eta azti eskolan. Ariaren korapiloa, Harry Potteren eta Lord Voldemort azti maltzurraren arteko borroka da. Voldemortek Harryren gurasoak hil baitzituen mundu magikoa bereganatu nahian. Harry Potterren mundua jendartean ezagutarazten eragin handia izan dute filmek. Lehenengo filma 2001. Urtean heldu zen Euskal Herrira. Harry Potter eta Zorgin Harria zinemaren historiako film arrakastatxoenetako bat izan zen. Film bakoitzean zuzenari aldatu da, eta bakoitzak bere estilo pertsonala eman dio. Azken filma bizatitan banandu zen. 7. liburuan azaltzen den historioa luzeegia zelako film bakar batean emateko. Kantuz iragan ditut gau eta eguna, kantuz ekarri ditut grinak eta lana, kantuz biltzen intuen aldeko laguna, kantuz eman dauztate odra gabe fama, kantuz hartuko nabia zeruko jaumona.
amaitu egiten dira. Eta gu ere amaierara iristen ari gara. Bai, horrela da, baina amaitu aurretik zergatik ez diogu beste besti bati tartea eskaintzen. Oso ongi, amaiera alaia emango diogu gure irratsaioari. Osoak emango digu hirugarren eta azken abestiaren berri. Ikasturte honetan ere aurrekoetan bezala euskaraz biziko. Bigarren kanpaina aurrera eraman dugu haurtzaro ikastolan. Irakurtzaletasunari lortutako izaten da. Bigarren kanpaina eta aurten ere ekintza ugari egin ditugu. Irakurtzaletasuna bultzatzeko, besteak beste, etxetik ikastolara eramandako gure ipunkutsunak lagunekin partekatu. Ikasle helduagoen ipun kontaketa, entzun eta jul, kanta ikasi. Nafarroko hainbat artistak sortutakoa da. Hainbeste eder, hau guri ikaragarri gustatu zaigu eta zuek ere entzun dezazuen nahi dugu. Aurrera jada jul kanta. Gure saioa iritsi da amaierara. Ongi pasa duzu, baiat espero dugu. Guk behintzat aldugun guztia egin dugu irratsaio eder bat prestateko. Eskerrik asko gu entzuten izan zareten herritar guztiei. Eta oihartzun irratiko gure lagunei, urren arte ongi bizi. Kantu sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Kantu zigortzen ditut nik penak iesi. Kantuz izan dut daño zerbait irabazi. Kantuz gostura ditut guziak iesi. Kantuz ez dut aberaz hiltzea merezi. Iragan ditut gau eta eguna, kantuz ekarri ditut grinak eta lana, kantuz biltzen nintuen aldeko laguna, kantuz eman dauztate horra gabe fama, kantuz hartuko nabia zeruko jaumona. Kantuz eman izan du zonbaiten berri. Sortzia, kantuz egin behar dut ontsala zilzia. Kantuz emaiten badaut jeiko agrazia. Kantuz irekinko daut xapiere katia. Kantuz egin dezadan zeruan sartzia. Kantuz eor bezate hiltzen aizeria. Kantuz ene lagunen harturik airia. Kanto frango utziko diote kutuia.
beti nita zorroitzian.